Gu umetan elizun duen jolasten, pelotan, txolpotiekin jolasten, plazan, da hola nibiltze gehien. Da gero ja, elizan segida, orduen monagiluek eta zerak eta nibiltze gehien. Nire 8 urtera, orduko 8 urtera, Don Gregorio Bisasola euen organista eta musiku izan, nire solpeu erakutsi dozkuen, eta ni Manolo Rumataga, da proposeraz batera, tiple kanteta genduen, da funeral guztietan, da Gregoriano eta kantetan, da hortik hasi ginen. Eta hori, ume aro hori, euskeraz izango zen? Bai, oso euskaldune da, no? Eskaintzi zen beste hizkuntzak ez zen erabiltzen. Eta ez ziren be, euskeraz? Beti euskeraz, guri nerderarik ez da. Gure amak, klaro, euskeraz da. Harek domeketan da, jolaste kartetan, gure txien. Eta etortezi, usoko honra batzuk, eta bat, kotxerako zera, jardineruen Andrie asan elderdune. Da, orduen, esaten gabe gure amak erdera zerarekin ikesia, bala. Jokuen jolasten, erdera zerak eta, bueno. Kotxeru eta jardinero aipatzen dituzunean dira berrizko markez. Markezien zerak. Ezke markezeak eukesan, hango, bai igual, 18 empleatu europeiak. Hasi zen Amadeiabez esaten dana, kamarerue, gero Amadeiabez, eustakit zer, gero pintxiek, erozerak, lan egitxe bezenak, kosinerie, gero eukesan jardineruek, da, baina, izan gero txoferra, Jose Txoferra,